Kaixo, lentzero, badakit magikoa zarela. Eta zuk itzen dozula gabonak berezixak izatea. Baina aurten, zure sekretua deskubriru dut. Anaukun susmoa. Nik uste dut herrixak be badakixela zeo zer. Zure magian atzetik ibili naiz. Zure pistak jarraitzu ditut. Zure soinua entzun dut. Oinarte konturatu barik ninguen, baina oin super argi ikusten dut. Bai, olentzero, harrapau zaitxut. Gamonak berezizak izeteko lan itzen daubien pertsona banek, zure magian apurtxo bat daukie. Arrazate pizten daubien lagun mordua daukotzu. Eta nik badakit zeintzuk dien.